Egunon dan hori, euskeraz egingo gulelengo, da gero inglesez. Zatitxo bat euskaraz gure hizkuntza dalako. Bueno, zergaitik gatoz etorri gara ona, urton egiten duguz Urdaibai kantaguneak 20 urte. Eta pentsatu dugu toki egokizena ospatzeko Irlanda dara. Da Irlandan aurkitu dugu Cork hirian festival eder hau ospatzen dara. Orduan, gure taldea Gernikakoa da. Gernika dago kokatuta Bizkaian, eta Bizkaia dago kokatuta Euskal Herrian. Euskal Herria osatzen dabe Bizkaiak eta beste 6 herrialde. Eta danon artean, 3.200.000 persona bizi gara bertan. Gure hizkuntza euskara da. Euskara da Europako hizkuntzarik zaharrenetarakoa, eta euskara eta gure kultura euskaldunok batzen gaituena. Euskaldunak oso abeslaria gara, irlandarrak bezala, eta hainbat musika talde daude gure herrian mota guztietakoak. Mota horretatik abesbatzak 4 bueltan gara. 4etatik 276 helduak, eta beste 134 gazteak 23 urtetik beherakoak. Baina abesbatzatik aparte, orain dela 25 urte sortu da mugimendu bat barria kaleetan abesten duguna. Eta mugimendu hori da kaleko jenteak ohitura hori herrietan, kaleetan, tabernetan abesten genduna, hori kaleratu danari. Mugimendu horren oindala 25 urte hasi zen, eta momentu honetan 200 talde gutxi gora bera gaude Euskal Herrian. Helburu berdin horrekin, Gernikan sortu gendun Urdaibai kantagunea orain dela 20 urte. Horregaitik etorri gara ospatzen 20 urteak. Eta Gernika 16.000 biztanleko herri txiki honetan 110 personak osatzen dugu gure taldea. Gaur etorri gara 100 persona, 10 geratu dira etorri barik. Gure helburuak bardine dira, euskaraz abestea, euskal folkloreko abesti zaharrak eta barriak, eta edonor abestualizatea taldeak kalean, inongo oztopori barik eta inongo filtrori barik. Eta orain, gonbidatzen dugu, beti gonbidatzen dugu kalean gurekin abestea nahi duenak, animatzen bazarete, zuek ere, hortik aldo zure abestu kantua. Pentsatu dugu egokizena kantatzeko kantu bat Gernikako argola kantatzea. Euskaldunantzako abesti esanguratsua Mila 1853an sortu zuen abestia Jose Mari Iparragirre, eta bertsoak aintzinako zuhaitzari buruzkoa dira. 1000 urte baino gehiago daramatzala ezaguna non euskalduna zuhaitzaren inguruan biltzen ziren Euskal Herri osoarentzako interesko gaiak demokratikoki eztabaidatzeko eta euskaldunen legeak sortzeko. Hori da kantu hau. Osake, hori kantatzen dugu zuentzako da nahi baduzue gurekin abestu. Orain inglesez. On behalf of Urdaibai Kantagunea, that means Urdaibai is the place where we are coming from, it's a reserve of the biosphere, and Kantagunea means folk singers. So we are different than a choir, we are a folk music and singing group. And first of all, I want to thank you, the organization, because they have accepted that we take part in this festival, and we are more than happy to be here. We have prepared a little leaflet that will be available at the entrance if somebody wants to know a little bit more about us and about the songs that we are going to sing in these 3 days. It's there, it will be there.
Okay, well, the leaflet is explained who we are, and to explain who we are a group coming from Guernica. Guernica is a place that is internationally well known because 88 years ago was bombed. It was the first city which was bombed by the German aircrafts in the 1937 year. And well, was after all, the painting of Picasso was well known, and well, everybody knows what happened there. Yeah. Well, our country is the Basque Country. The Basque Country that is in our language is Euskal Herria, or in the language of in Gaelic is Tirna Maskach. I have learned today that. In this place, that is Guernica, is a city with 16,000 inhabitants, and 20 years ago we created something that is different than a choir. It's a group of people that enjoy singing, and we are very open. Everybody can go there. We have rehearsals every week, every Tuesday in the afternoon. Well, it was created 20 years ago, so we were 20 years younger at that time. Now we're 20 years. Yeah. Okay. Yeah. Our language is Basque. It's the oldest language in Europe, and it's not related with other languages. And well, the goals were